Kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo! Kaixo, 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 kaixo! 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 Chiribitón! ¡Jai! ¡Jai es! ¡Ay! ¡Uy, chiribitón! ¡Kabusau! ¡Maite minduta esagox! Guazemak, kutsatu ingo gaiti bestela! Arrazoia daukate. Maite minduta nago. Hain geru zerutiar bat azaldu da nire bizitzan. Maitasunaren txirrina, hau da nire ahots fina. Nor da? Klotilde, zure aingeru zerutiarra. Ezkondu aurretik bi ohar. Bat, bi botea daukat. Eta bi. Klotilde, puskarren kontu aipatu jozu, puskarrena eza jozu. Bai, gauetan sekulako puskarrak botatzen ditut. Adarki, diskurso katastrofikoa izan da. 5.000 euro dira. Ale, 2 euro emango dizut geroago, eta bueltak zuretzat. Ze txirri, pasaltzaik maite mina, oi. Bai, eta zuen barrabaskerieri esker, eneiz berriro maite minduko, sekula santan. Sorionak Barakaldoko neska! Eskapada galanta induzue, Hau, ospatu beharra dago! Musika, mamuase! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai, amak baleki, altxalitzake poliki. Ai, aitak baleki, altxalitzake poliki. Matelo, memelo, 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 melon. Matelo iruta, matelo lau, bizigu eta makaiau. Matelo iruta, matelo lau, bizigu eta makaiau. Au, kirikitrau, marrazoak jango alau. Au, kirikitrau, baliak iren txiko alau. Matelo, Memelo, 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 melon. Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan bestei. matelo bost eta matelo sei, beti herrietan bestei. Ei, enbarrebiei, tururu arrosko guztiei. Ei, barrebiei, tururu
buruan diputz guztiei. Matelo, Memelo, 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 melon. Matelo bat eta matelo bi, ia putzura erori. matelo bat eta matelo bi, bila putzura erori. Ai, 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 amakualekin, altxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 Ara, Pepillokoain, ikertzaile pribatua izan nahi du. Nene, hau komeria. Ondo entzun duzue, Humphrey astondoa naiz, baina lagunek Humphrey esaten didate. Aizu izena behintzat kontundente aukeratu duzu ez. Zatarra, baina kontundentea. Nire galdeketak kontundenteak eta zitalak izango direlako. Eseri hor, Pampoxa. Eutxi lupa, eta ez egin pupa, txurruka. Nola duzu izena, Potxola? Pepillo, aspaldi ezagutzen dugu elkar, Humphrey, eta ez Pepillo. Erantzun nire galderak, eta kitxo. Izena? Maitane. Abizena? Segurola. Lapurra edo kriminala, seguro. Adina? Favorezan, ez jo berriro tabarra, Adina, elbidea, merkadiloko kuleroak erabiltzen aldituzu? Erantzun laugarren galdera horri. Kapo, ara, hau gehiagira, ez dintut ametitu. Beira, bezer hori gabe geratu zara, sasi Mikeletea. Barbi honek ezin izan du nire itanketa zitalaren presioa aguantatu. Jokoz kanpo utzi du, Humphrey. Kao. Payasoak naskagarriak dira, ezta? Eta denetan naskagarriena txirri da. Txirri, Campo La Rosa, politikamente korrektoa. Buah! Begira, ze pusika ortero atera duen merkatura. Benetan orteroa da, bai edo ez? Bai, niri iguina ematen du. Iguina! Aupa, mantxangorri kuadrilla! Erabaki dut, hemendik aurrera, olerkari izango naizela. Eta taktika horrekin, askoz gehiago ligatzen omen da.
Berehala, olerki zoragarria improvisatuko dut, Ea. Basen, ben... Gaizki. Txano gorritxoren ipuina ematen du. Ez, horrela Adiskide maitea... Jopela, sesuek karreril hartu dute. Ea. Adiskide maltzurra, ez esan niri, gezurra. Hau miliskatuta dago, Olerkari profesionala, nazionala eta ofiziala izango lek. Haze piura. Ze, Barakaldoko udalak kontratatu hau idazkari bezala, ala? Aizue, begi biztan daukazue, Mirri Laubaxeta, Euskal Herriko poeta! Poeta? Jartzak albadu gerrima, Muturra. Muturra? Lapurra. Txapeldun? Puskerdun. Olio. Babolio. Bizarra? Ziribitonen ipurdian, bizarra. Kaskajo. Adarki bizinago, majo. Ni potxito ez jauna. Potxito, hause duk. Eta gain, potxitok kantatuko dizue, Irutxito. Irutxito txiki oiotegitik, jolasera omen doaz basora, eta basoan, gaua heldu zaie oarkabean, eta basoan, gaua heldu zaie oarkabean. Irutxiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Hiru izan eta, biditugula geratzen direnak. Hiru izan eta, biditugula geratzen direnak. Irutxiten artean erdikoak, puskatu duela bere mokoa. Bi izan eta, txita bakarra geratzen zaigula. Bi izan eta, txita bakarra geratzen zaigula. Irutxiten artean handiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta, txita guztia galdu ditugula. Bat izan eta, txita guztia galdu ditugula. Irutxita oien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Irutxita oien ama oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oiloa, azeriak handiola lepoa. Eta oiloa, azeriak handiola lepoa.
jolasari hain zuzen ere, hori bai, Pepillo bere lan guztiak egin ondoren, Pepillo dena prest daukazu. Dena prest daukat, nagusi. Ez daukat dena prest. Aizue, maleante kuadrilla. Bueno, prestatzen, nagusi, prestatzen. Ea, jarri gazte dena ondo eta txukun. Ea, zina dagoa. Hemen txe, orain bai, nagusi, orain bai. Dena prest dugu, baina gauza garrantzitsuena faltaza igualegia. Oparia etxera eramango duen pertsona jator bat, beraz? Horretarako zozketa egingo dugu, ja ba? Barakaldotar pila dugu hemen. Ara, jende andana. Bai, asko da baino bakarra aterako dugu, Ia bazein dan... Hauxe. Isiltasuna mesedez. Jonander etura! Haupa, Jonander! Askar etorrenea! Hori agorti bidea! Haupa, Jonander, aurkitu duzu bidea azkenean, etorri! Torri honea, arratsaldean, hementxe, ez eskapatu! Jonander, zure izena ezagutzen dugu, baina esan gauza bat, nun guatzean? Barakaldokoa, ederki. Oso ondo, konta eguzu zer bazkaldu duzu gaur hain sasoitxu egoteko. Ez da guatzen. Mingaina? Ez. Zer? Sopa eta... Sopa eta? Jesus, suge bat edo zer? Okela. Okela, oso ondo, sopa eta okela, Bazkalduta etorrizea. Eta gauza da, Jonander, norbait agurtu nahi alduzu. Bai. Esan zein. Mikel eta Oier. Mikel eta? Oier. Oier, bagurtuta geratzen dira, ederki. Primeran, txalo emaio zue gure mutilari. Ze orain sasoian hasi behar dugularean, katxiruloak ipinita, etorri. Ederki. Aizu eunekea, Azte lasaitua. Baina tira, dena prest daukagu. Beraz, Jonander, gerturatu zaitez erruletara, hortxe jarri. Eta aholku txikitxo bat, Badakizu opari asko ederra diela, oso onak, Baina bi, ez zain ederrak. Eta nun daude hoiek, sorgina eta kakusaien. Beraz, hoiek ez atera, Ez atera, baino lasa izdiralako aterako. Beraz, hartu erruleta, eta emango. Seguro, onditzen zenean izango zehala, ze zure oparia, baloi ederra da! Ja, baloia! Ara, Jonander, gure oroigarria mentxe dramazu, baloi eder bat. Onditzen zarenean, bolari dotori izan zaitezte. Noski, zoriona, Jonander, eta az gaitezen enteratzen, gero arte lagunok! Agur! Partaidea. Zuk, bai? Txaloak! Betarri politak. Ideia! Kartak! Kartak! Kartak, ez! Da! Ideia, kartak! Kartak. Nastu. Ideia, ni pasa, zu.
Bale. Bai? Bale. Karta hartu. Erakutsi. Erakutsi. Ideia, kartak nahaztu, sartu, nire laguna ikusi, nire laguna. Hemen jarri! Nire laguna, mutua. Ixo! Ideia, nire laguna karta asmatu. Karta asmatu. Asmatu! Ideia, karta, zudakazu, ideia, erakutsi. Ideia, instruzioak. Ixo! Ideia, instruzioak. Ixo! Ideia, mutua. Bai. Ideia, soka eman. Ya está. Ideia, karta asmatu. Zure karta? Zure karta? Asmatu! Zure karta? Ez! Ideia! Eskoska! Ai! Ixo! Ideia! Karta esan! Karta erakutsi? Nik ikusi! Hartu? Nire laguna asmatu? Karta asmatu! Txikia, ipotxa eta labeso morroak baino itxusiagoa da. Begiratu ze musika naskagarri asmatu duen. Pia! Ia! Eman egurra, kakusai! Ia, bot!
Herriko gizajoa. Ai. Txiribiton Nadal, ara, mirriko paritutako raketa hori ordezkatzeko, ona hemen trikitrakako urrezko raketa. Ia oraingoan ez duzun basakeriarik egiten, Ai, Txiribito, pasa egitzea, Out. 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 Txiribiton Nadal ez, txiribiton fatal. Hobeuke tenisa utzi eta raketarekin gitarra jotzen hasi. Camarón. Flamenko entzun nahi badiat, neronek erosiko dia diskoa, Erosketin! Erosketin, ez putin eta ez raftin, divertitzekotan, erosketak egin. Araietan jamoia, kaltzuntzio edo fruta, zein pozik ibiltzen garen, gurditxoak kargatuta. Hau erosita, hori eskatu. Dena eros dezagun, merkealdea duta. Erosketin ez putin eta erraftin, divertitzekotan, erosketak egin. Zapatilla, bideojoko, elastiko edo abarka, nahi duzuen ordaindu, baina izan deixala marka. Hau erosita, hori eskatu. Horrela bihurtuko nahi, lagunen lidera aparta. Erosketin, ez putin eta ez raftin, libertitzekotan, erosketak egin. Nire artean etxean, baina hau ez da normala, erosketin delakoa, ez aldoitura petrala. Hau erosita, hori eskatu. Gauza asko erosita ere, zoriontasun utxala. Erosketin guri kaso egin, libertiz zaitezte, adiskideekin. Erosketin guri kaso egin, libertiz zaitezte, adiskideekin. Adiskideekin. Bai, baina hori bai. Horretarako, Pepitxok etxeko lanak egin dauki behar ditu, Pepitxo. Zer? Nun daude gauzak? Nun daude gauzak! Nun daude gauzak! Hemen, nagusi, hemen. Hala. Ea. Nire... Bueno, desente. Listo, nagusi. Listo. Ederki, dena listo daukagu eta orain gurekin jolasen hasiko den pertsona bat behar dugu. Ia, batuzketa egin dezagun. Oraingoan ere jende mordoa. Bota lasai, Pepitxo, bota lasai. Ez badira inor kanpoan geratu, oso ondo, eskerrik Dena asko. gaudezka, ederki mendikan bat bakarra aterako dugu, ia bat zein den. Ia ba. Ikus dezagun ba. Isiltasuna mesedez.
Ibai Criado Ribado! Ia, Ibai, aizkar, etorri korrika! Hori da! Aupa, Ibai! Arratxaldeon, Ibai? Arratxaldeon, nun guaza, Ibai? Barakaldokoa, ederki. Barakaldokoa naiz eta oso ondo, eta konta eguzu non pasatzen ditu barakaldotarronek oporrak? Okendon. Nun? Okendon? Ara, leku kuriosoa, izu. Jauna, eta azken gauzatxo bat, Ibai, norbait agurtu nahi alduzu? Bai. Zein esan? Mikel eta Oier eta Jonander. Ederki, Mikel, Oier eta Jonander bat txaloak oietzako. Plas. Eta gu jolasean argaitezke bain. Oso ondo, zatoz, ona. Ia ba. Badakizu zer den egin behar duzuna. Erruleta astindu eta ez atera. Ez kakusai eta ez sorgina. Baina lasai Ibai, Beste, adibidez, mirri txiribitorek eta beste guztiek, opari ederra dauzkate. Beraz, lasai, Zuk hartu erruleta, konzentratu eta eman, oida! Juanita! Gure ederki deuzarta! Ederki, Ibai, zorte eukidezu, ez duzu eskakusai ez orginatea. Konten zaude? Bai. Goain gehiago ongo zea izan ere, raketa zoragarria tokatu zaizu! Ara zer raketa, Ibai, seguru txiribiton baina trebeago zabintzala tenisean, bai ez? Bai. Ez da zaila, Ederki ba, zorionak Ibai, deskarrik asko, berarte! Guazen enten arte, Ibai! Chiribiton, tonton, potolón. Chiribiton, potolón. Chiribiton, tonton, potolón. Chiribiton, potolón. Honek, babarrunak bakarrik ez. Honek, intxortako basurde guztiak irentziko lituzke banan. Txiribiton potolon, pusikak ere, bera bezain potoloak egiten ditu, begiratu. Txiribiton potolon, alataker! Gola kakusai!
Gabon, Gabon, ikusle naskanteak! Gaur, hemen, programa berri bat estreinatuko dugu Euskal Telebistan! Operación Bufo! Iaba! Gaur, hemen, Operación Pufon, Euskal Herriko kantari berriak ezagutuko ditugu eta bultzakada definitiboa emango diegu. Lehenengo esklusiba lotxagarria, Txirri Bustamante! Osondo! Eta bigarren hautagai patetikoa, Jacinto Mirritruenigo! Txotx! Ipotx! Eta azken hautagai tamalgarria, Txiribiton Caruso! Eta jarraitzeko hautagai mondongoak, ni Operación Bufoko zuzendari nagusia nauzue. Kaku Nazarre! Operaz, hasi orduko azarre. Lastera zeitin furrustazgan, Jacinto. Tia, urduri ikuste hau motel, tentzo. Hori tentzo nagoela, bandolero ematen diat, Curro Jimenez. Ale. Protesta gutxiago eta zuen talentu kakatia erakusteko ordua iritsi da. Publiko agurgarria. Gogorra izan da benetan gaurko esterifikazio egiteko egin behar izan dudan lana. Baina jaunak eta andereak gaur azkenean defendatuko dut nire abestia eta nire aitaren etxea erortzen bada ere, nik defendatu egingo dut nire abestia eta nire abestia defendatzea zerret. Do, re, mi, fa, sol, la, si, da.
Mil esker eskerrik asko. Zoragarri ezen da. Ondo defendatu dut nirea bestia, ez da? Bai, tira, ziur nago urrezko urretxindorra irabaziko dudala. Ni pentsar, gominatuta. Gominatuta eta nominatua. Tira, eta aurrera jarraitzeko, kantuan jarraitzeko ordua da. Corazones, non dago Jacinto Mirritruenigo? Presente! Aizu, senyora, oraindik ez zutela beki, nire kantua defendatuko dudan, edo xapustu egiko dudan, Euskalo? Baina aurrenik, esertan hasi aurretik, Amona Martxelon agurtu nahi du, kokoroko, eta Bruce Springsteen, eta Josina Etxeberria, jaku, txutxu, moñoño. Juanjo, zuede hola zaude, oraindik lehendakari jarraitzen alduzu, majo erabiltzen duzu, dena, aukera guztiak nola erabiltzen dituzun, Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Antes como te quería. Clanca. Plante un pino en tu ventana. Clanca. Ahora que ya no te quiero. Clanca. Cojo el pino y me lo llevo. Jacinto, nominatua. Gominazioak egiteko, nine uneikoa eta sobra. Listo, gominatua eta jubilatua nago. Aur! Publiko agurgarria, oraindik ere hemen zaudetela aprobetxatuz, defendatuko dut nire dantza saioa. Zuen baimanerekin dantza saioa defendatuko dut. Eta publiko higuingarria amaitzeko perkusio emanaldia egingo dugu. Baina, zuk ezin duzu abestu gorila, eta are gutxiago zirula ziztrinorrekin, ez. Ale! Eta orain, zure txanda, txiribi ton! Bai, ni kantatuko dut, oizondo! Hola! Oh! Wow! Ze ondo! Ja! Txiribiton basurdea, nazarre andereñoa, azarre egongo du. Txibiton, pufo galanta egin duke, baina egia esan lehiaketa honek tufo usainazian,
tira, barkatu publiko agurgarria, baina hemen zaudetenez, aprobetxatuko dut nire azkeneko kantua defendatzeko. Begira, benetan defentsa bikaina egingo dut nire kantuarekin. Ni kantua kantatzen, defendatzen benetan ona naiz, beraz, zuen baimenarekin zaudete defendatuko dut eta nire azkenengo kanta. Itxoin, baina, guztira zuen, nire txinton, defendatzen utzi, defendatzen, mesedez. Tia, hanka egiteko ordua izue. Ondo pasatu alduzue, Barakaldo? Seguru? Agur terdi, Barakaldo, placer ikaragarria izan da Bizkaia aldera etortzea. Ya lo creo. Aizu, ospa egiterako orduan jaso ezazue. Geltokiko nagusia ere eskerrik beroena. Eskerrik asko, Barakaldo. Onki pasatu benetan, Mila esker. Eta Barakaldoko neska pankoxa guztiak jaso ondo nire telefonoa, vbikoitz, petillo marra casanova.com. Laster arte! Ederki, aizue, Iratxo Ganderrok ere emetxe hodenak lan txukuna egin dute, eta eurek ere txalo polilla merezi dute noski, emetxe ditugu. Eta izue, trebe ibili dira, bai elefante berdea eta bai kirikino morea. Jaso ditzagun txalo zaparra da batekin. Aupa! Aizue, xagu hori jai eta leoi naranjari ere. Txalo polilla eskeniko diegunaz kemetxe ditugu. Epa! Aupa! Ederki lagunok, ia dantza daziko da? Zubi, eskerra, ana! Ederki, txukun atea zaigu, txukun, ederki aizue. Eta orain, trena martxan jarriko dugu, bai. Hori bai, poliki, eta txintxo joango gera. Eta horrela uste dut, ez gaitula inork atxilotuko. Ez neska, nola atxilotuko gaituzte. Eta horrelak hori gertatzen bada, segituan etorriko dira. Bai txirri, bai mirri eta bai txiribiton. Gora Euskadi, paiazolari! Agur lagunok! Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxek etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Susto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai.